Ate joka datoz gabonak eta nahiko korapilatzen zaigu, neska mutikoendako, seme-alabentzako, ilobentzako, hostailuak aukeratzea tokatzen danean. Hau eskatu dula, aurrek urtean beste ura jaso zuela, tira, nahasmendua, dilema ugari sortzen dira, eta argi pixkat eman nahian edo Itxaso Pagoaga, dugu gaur gurean, ongi etorri Itxaso? Eskerrik asko. Tira, Olgeta dendako arduraduna, egoera honetan gerturatzen gara asko eta asko dendara sasoi buelta honetan? Bai, batez be gamonen bueltan, heldu asko die dendara datosnak, galdezka ez. 2 urteko ume batei zer oparituko gotzet, edo 4 urteko batei zer oparitu. Orduan, ohiko izaten da hori. Hasita gaude? Bai, hasita gauz, bai. Tira, goazen lagungarriak izan daitezken irizpide batzuk edo ematera. Pentsatzen dut umearen adina eta umearen zaletasuna kontuan hartzea garrantzitsua izango dela aukerak eta horretan, ez da adinarekin hastearren. Pista hona dira hostailuek ekartzen dituzten erreferentzio horiek? Batzutan horrek akoitxartian hartu behar die, bai? Ze normalean adina kajetan etorten adin horrek, itxendotza erreferentzia batik bat, segurtasun baldintzei, ez? Hau da, segurtasun irizpide batzuk betetzen dituen material horrek, batez behugal, egurrezko edo pieza txikinak daukien hostailuetan. Mai jolasetan eta adina beti izleke erreferentzia bat. Baina, badakigu adinari lotutako gaitasunak ez diela umedanetan momentu berdinean emuten, orduan adinanen erreferentzia hori hartu behar da pixka tentuz. Izleke orientagarrixa, erorientatibua, baina ez da guztiz fidagarrixa. Honena da galdetzia eta ikustia umiakin, ia beretako modukue ete dan hori. Tira, eta gero adin guztietan zaletasunak edo agetasunak ez dire berdinak eta jolas etapak ere izaten ditugu, ez da, haurtzaroan. Konta duzu pixkat gutxi gora bera ezagutzea komeni da? Bai, komeni da ezagutzea ez, hau da, jakinekue da ez, 3-6 urte bitarteko ume bat, segurazki jolas simbolikoen ibiliko dela batipat, pixkat fantasia edo irudimenezko jolas horretan ez, antzespen jolasien, edo eta 2 urteko ume bat, ondiok ez dauela prest mai jolas baterako, ondiok ez da hasi bere sozializazioa prozesu ez, orduen etapa bakoitzeko adinari dagozkizon ezaugarrixak ezagutu ezkero, horrek behemongo duzku pixkat argia apur bat edo pista batzuk, ume horrek ze jolas behar daukon, eta jolas behar horrei erantzuteko ze hostailu eskaini eginken. Eta gero dago testu ingurua, etxe batzuetan ume bakarra dago, beste batzuetan gehiago dare, adin tarte diferentetakoak, olakoetan zer? Hori bai komeni da jakitxie. Bai jakitxie, etxe baten ume batek anaiarrebak daukon bai ala ez, ia oitu hau dauen edo zaletasuna hundixo dauken bakarrik jolasteko edo gurasoekin jolasteko, edo ez dakit ez, badaz familia batzuk, asteburu danak kanpuen pastako joeri daukenak furgonetan, adibidez, ez dakit. Borden igual material tamaina hundikuek ez da bebierrez, orden kontestu horrek beha mutu uzko pistak, aukeratuko dauen hostailu horrek, testu inguru horretan arrakastiokiko dauen edo ez jakiteko. Gero estereotipiok ere badaude eta ikusi izan ditugu orain arteko txostenetan eta urtengoetan ere ikusi dutzenik neskentzako edo mutilentzako jolasak, kololera arroxa edo urdina, badirudi zerbaiten saiatu direla eta gaur sartzen dela gainean indarrean alako kode deontologiko bat badago zerregina kontu honetan, ez da Itxaso? Bai, nesango nuke gainera, kode deontologiko bat izatera ez da araua, orduan ez da derrigorrezko hori betetzera, eta horrek gainera itendotza batez behar referentzia publizidadeari, hau da, hostailuen bueltan, publizidadeen egon aldean sexismoari. Baina gero kontutan hartu behar dugu, produkzioan bertan be, badauela zer hobetu ez, hau da, panpinek askotan, gizonezko edo emakumezko eredu konkretu bat irudikatzen daue, orduan, hostailu horrek fabrikatzerako orduan, ez baldin badu hortan be kontzientzia sinolan batez, alternatiba bat eskaintzerako aurrei, hau da, aurrentzako beraien berdineko erreferentziak eskaintzeko, publizidadean egon lehikela kode deontologiko hori, baina sorreratik ja badauela merkatuan produktu bat igual, ez da guztiz egokisa, eskidetzan esteko umiak edo eta eskidetzan jolasteko. Horda, kode deontologikoana nik hartuko nahiko kakoitxartian. Ongi etorrixe, sobra ez da gongo, baina ondiok bidie luzi da. Eta zein da zure aholkua kode horietan, estereotipo horietan ez jausteko edo alik eta gutxien jausteko? Nik ustot lehenengo eta bain importantiena dela umiakin berakin berbaitxi, ez? Hau da, ume batek, neska batek edo mutil batek orokorrean neskei edo mutilei egotzika jakien hostailu batekin jolasteko edo ez jolasteko itxuria baldin bauko, zer sentitzen dagoen, berak emongo uzko, umiak emongo uzko pistak.
Eta nik uste dut, gakua dela neska zein mutilei, edo ume guzti jostailu aukera eskaintza anitza eskaintzea, bai, aukera anitza eskaintzea, ez? Ez bakarrek mutilei baloia, neskei panpinak, eta besta ez, alrebez, ez? Bueno, hoi neskei eskainiko zau panpinak biharrean futboleko baloia. Dikotomia horretatik behapurat urten ingo nintzake, nik uste dut, gusto anitzak daukoela danok, eta umiek bai, eta proba biherra daukela, jostailuen artean be, dauen aukera anitz hori. Publizitatera itzulita gure etxera heltzen bada txosten horietako bat, nola jokatu? Umearekin batera begiratu, aldeala baztertu, zein da zure gomendia? Txantxa moruan esango nuke, baina lehena da baztertu, baina bueno, zestakit hortxe zenbaten enioko izlekin txantxa. Egisa da bai, etxe askotan asko laguntzen dauela bai, gutuna prestatzeko momentu horretan elkarrekin ikustea, ez? Bada aitzaki bat, elkarrekin ikuste horretan, ez? Bueno, busnartzeko bai, benetan, hau gero bildukot, hau gurotelako. Baina panpin hori, ez? Badaukotzu igual beste bost antzeko. Benetan biozu seigarren bat, orduen, hor bezu hartabaldi elkarrizketa interesantiak. Bestalde, badau beste aukera bat, dela baztertzea guztiz, eta, bueno, aurra eramatia, bestelako jostailu batzuk, saltzen dituzten denda batera, bestelako eredu batzuk eskaintzeko, ez? Egia da, hori txostenena dela, pixkat, itxogarrixe, ze, bueno, hor eskaintzen den materiala, neko, esagun nuke, eskasa, kalidade aldetik, oso estereotipatua, eta umiak erreferentzia horrek baldin badauke, segurazki, olako jostailuak eskatuko dituztela, ordan hortik alden du gure baldin badu, igual, baztertzeana, edo, bueno, elkarrizketa interesgarrixak sortzeana, beti be, umian ulermen gaitasun edo ulermen mailan arabera. Umen zaletasunak nola antzeman begiratzarekin nahikoa da, ume honi hau gustauko jako, bestea igual hobeto? Nik uste dut, hemen heldu papel desberdinak da zela, baina normalian gurasoek badakixe umia ize guztetak jaken, bereien seme alaba ize guztetak jaken, eta eurak espaldi badakixe oso garbi be, ume horrekin egoten den ezitzaldiak segurazki pistak be emun aldutzie. Beste kontua da, aitona munak, ize baize osabak, igual horren beste ez daudenien ezauketan umia, ez? Baina badaun ere ustez marra gorri bat dela, ez? Bueno, gabon honetan presente dauela umien ilusinua, ez? Eta inok ez dauela gure ilusio hori zapustu, orduan, bueno, bere gustuak kontutan hartu behar ditugu, eta baita bere ilusio hori. Gero gure uste edo gero gure baloriekin bat jokatu beharko geunke, hor nolabait olako ekuazinotxo bat inbiko geunke. Ondo egindako jostailuen aldeko ez darazu, nola ez? Eta gainera umearen sormena edo gaitasun hori kamustuko ez duena, ezta? Zer nolako jolasak dira horiek? Bai, nire ustez, Gabonetako jostailu bat edo urtean zehar jostailu bat aukeratzerako ordan, lehenengoko irizpidea albada gutxi. Ze gaur egun gumiek asko daukie, eta gero horrenak ejetan gara helduok, ez? Baina guk geuk elikatzen dugu nolabait hori orduan. Hoa da gutxi eta kalidadezkoa, ez? Eta kalidadezkoa izetiaz, ez nabil bakarrik esaten materialen kalidadie dagok izan ez, baizik eta jostailu ero jolaserako elementu horrek eskainiko dauen jolasaren kalidadia, ez? Aurrak badauko berez, ja nekue sormen, nekuen fantasia, nekue irudimen, hori elikatuko dauen jostailu bat izango da benetan kalidadezkoa, ez? Ez talia izan jostailua bera protagonistia, baizik eta umien jolasa izen daila protagonistia. Itxaso, ari gara ikusten irudi batzuk, zure dendan grabatutakoa, guraso.eus atarierako hainbat eta hainbat egin genituelako. Jostailuak asko daude, jokoak, hau adibidez, gogoratzen duzu izena? Bai, hau da Kluk Kluk the Fox, aseria eta oioekin lotutako mai jolas bada, mai jolas kooperatibo bat, egurra, kardoi berziklatuakin eginda, elkar lana, bezalako baloriak, estrategia, ez? Bezalako kontzeptuak martxan jartzen dituen, mai jolas bat. Jolas kooperatiboa aipatu duzu, izan ere badaude, ez da? Olako ezaugarriak dituztenak ere oso interesgarriak direnak. Bai, mai jolasen kasuan baditugu lehiakorrak dienak edo eta kooperatiboak dienak. Eta nik uste dut, bietatik probatzia dela interesantia. Azkenengo urtietan igual, lehiakorren aldeko autua inda batik bat, baina, kooperatiboak, mai jolas kooperatiboak, elkar lana, elkar laguntziana, elkar entzutiana, elkarrekin adostiana, bezalako ideiak praktikan jartzeko aukeri eskaintzen dut zigumie eta interesantiak. Materialez egituratu ere badago, ez dakit guraso edo askoren aukereetan egoten den, baina egon badago eta interesgarria. Bai, material ez egituratuak izango litzakez, berez, funtzio konkretu bat ez daukien
materialak, ez? Izan leikez jostailuak edo izan leikez egunerokotasunean topetan ditugun elementuak, ez dakit. Egurrezko makila edo abarrak edo kartoizko kaja bat, ez? Zeinek ez dau jolastu kartoizko kaja batekin. Eta jostailuen artean, badauko pieza soltiak izeneko hainbat elementu, umian garapen etapa eta jolas biharran arabera, momentu baten edo beste baten, materialez egituratu horri, ume bakoitzak emungotza erabilera bat edo beste. Eta hor sartzen da, lehen aipatu ditugun sormen eta irudimenak. Itxaso, eta gure etxean mutikotako batek hirubider lau zasekin ikasi ditu taulak, biderketa taulak. Beraz, badaude jolasak ere, lagungarri izan lehizkenak bestelako esparruetan. Jolasaren bitez ikasteko, alegia. Bai, badauz mai jolasak, edo konkretuki batez be igual mai jolasak, hizkuntzari erreferentzia egin dutzenak batez be, edo ikusmeneko, pertzepzio bisualari, askartasunari, adierazkortasunari, gorputz mugimenduari, kalkulo matematikoari. Ordan, jostailua berez ondo pasatako elementu bada, baina badakigu umiak batez be jolasien ikes egiten dauela, ondo pasetiaz aparte, ez? Eta ordan, badauko mai jolasak, ondo pasetiaz gain, bestelako, ezagutza arlo batzuetan, lagungarri zen leikesenak. Itxaso, jarraitzen duzu, hitzaldiak ematenan eta hemen, eta horre lau arauen kontua ere badaukazu. Konta iguzu zein den lau arauen arau hori? Gabonetarako edo ume baten urte betetzea danean, oparixak eiterako orduan, erabilialdan teknika bada. Ez da errezeta bat danentzako, batzui balixok utzi eta beste batzui ez. Baina lau oparien teknikak esaten dagoena da, lau opari jaso beharko lituzkela ume batek, eta lau opari horreitakoak zeintzuk izen beharko litzakez. Lehena izen beharko litzake aurrak egunerokotasunean behar dauen material bat, ez da izango jostailua, adibide bat emotearen pijama bat etorte jaku burura, edo eta ez dakit, udalekutara baldin badoia eta loiteko sakue falte bat almen jako, hoxe ez, egunerokotasunean bieko dagoen zehose. Bigarren oparixa izango da, irakurketarekin lotutako zerbait, liburu, komiki, adin konkretu batetik aurrera, ez dakit agian liburu elektroniko bat, hori bakoitzak ikusiko dau. Hirugarrena izango da, aurrak desio dauen jostailu bat, eta laugarrena izango da, helduok uste duen, helduon iritziz, aurrarentzako onuragarrixa izango da jostailu bat. Orduan, bi jostailu, egunerokotasunerako objektu bat, edo tresnaren bat, eta azkena izango litzake irakurketakin lotutakoa. Itxaso, eta helduok gehiago jolastu beharko genuke? Hori zalantza barik, hori beti petzetan dut olaxe. Gehiago jolastu biko geunke. Umiekin, geure artien, bakarrik, baina heldu eta adinekuntzako, uste oso interesantia dela jolastia, bizirik eta ez nagazela sentiruteko. Gero eskaintza zabala da, nik bukatu nahiko nuke gaurko elkarrizketa, jostailurik onena zuzeu zara kanpainarekin edo, izan ere askotan umek behar dutena gure presentzia da, ez da, eta guk ere eren jolasean parte hartzea, hortik ere bada pixkat. Jostailuak askotan esaten baina umeak jostailu asko daukie, segurazki badala, ez? Beste zehoserren adierazle, baina hori beste baterako itxiko, baina umeak batez be demandetan dauiena da jolaserako denporia, dala gaur egun gutxien daukiena, jolaserako ganorazko espazioek, eta jolaserako lagunak, berdin just beste ume batzuk edo helduak, batez be bie dauiena da, hoxe, denporia, espazioa eta lagunak, eta gabonetan nik uste dut interesantiena izlekela ez, igual denbora eskaintzea jolaserako umiei. Itxaso Pagoaga, mila esker gaurko bisitarengatik, jarraituko duzu olgeta dendan eta gomendio edo aholku gehiago behar ditunak, hantxe aurkituko ditu. Mila esker, Itxaso. Eskerrik asko.